beste gabeia lezarretak aurkeztuko gaitu larbateko esperientzia. Egunon, eta eskerrik asko hiru taldetatik etortzea erabaki duzuen guztioi. Ni saiatuko naiz eta orduan minutu bakarrik daukagula orduan dagoela jakinen, saiatuko naiz aldi eta laburpen estudien egiten gure esperientziari buruz. Orduan, esparretza, aurkezpen bat ekarri dugu eta, ja posible da. Erabiliko duen indizia, izan da, euskara pizka bat ingo dugu. Euskara planak noiz hasi dian eta esplikau, implementazio hori zela egin deun. 6 hizkuntza hizpide finkatu dituen dano baten saiatuko gara esplikatzen. Euskara batzordia osatu duna dano baten ze egiturak eta elkan, eta zein da beren funtzioa esplikatzen saiatuko gara. Zer helburu jartzen ari geran gure plan de gestioetan, eta gero azkenik ze ebaluazio egiten den, geuk gure planeri buruz eta aurra behiraz zerako buruan egiteko esplikatzen zertu nekez. Hasi zuek eskatzen da oso laburki, esan duke, 50. hamarkadan itxe zirela dano baten balako pinito batzuk eta bakoitzak bere bolantian arabera eta bere egin zuen barruan denbora bat dedikatuz bere gauzatxo batzuk itxe zian ordutik ez. Segurazki orduko etekin honena izan daite 76. urtean, ben aipatu den bezala atara zen iztegi tekniko txiki bat, baina azkenean iztegi teknikoa eta horrelako nahiko nobeda izan zen, ez? Gero, hain aipatuko dituen dokumentu liburu eta bidanak kanpoan nahiko zuen biztazo bat eta norbaitek nahiko balu hauetako liburu bat batez ere ongoak eskatzea, tano batea eskatzea ez dauka ale bat lortzeko ez. Gero, aipatu garai horietan, hainbat laguntza eman zirela batez ere godarrek inguruko elkartei, bai ikastolari, bai godako izara kultura elkarteari eta beste batzuei. Eta, esango nuke, historia berrian, 88. urtean hasi gina pixkat bere aurrera azterketa bat itzen dano bat pandemanian. Eta lehenengo hausnarketa serio egituratu batzuk orduan hasi zirela esango nuke. Eta horrek, ekarri zaban, 89. urtean, baina diseinu bat eskatzia edo preparatzia dano bat kooperatiban. Eta horren ondorio bezala, 2000. urtean ja plan bat martxan jartzea lortu genuen. Komentau, euskara plana martxan, 89. urtean itzen den diseinu horren arabera, eta hau ja orduan ja aztera lanean emun aholkularitza enpresakin, kooperatibakin, nahi bezala. Eta nik uste dut plan hauetako esituaren klabeetako bat, hau da, kanpoko enpresa baten aholkularitza teknikariaren lana eta azkenean kanpoko laguntza behar du gure kasuan gu bezalako enpresa batek horrelako plan bat martxan jartzeko. Oso zaila da, gure munduan da enpresa batek bere kasa horrelako plan bat aurrera natia kanpoko laguntza eta. Horretik aipatuko nuke, eta hor da den 5 gai horietako bat, hirugarrena izan bezake, segurazki garrantzitsuenetako bat, horrelako plan batek finkotasuna eta aurrera behira konsistentzia izan ez. Plana martxagatzeakoan, lehenengo lan izan zen erabilia talde batzuk sortu zian, taldeka eta departamentu ezberdinetan erabilia talde batzuk sortu zian, borondatezko erabilia taldeak, eta bertan gai ezberdina lantzeo funtzionan eta gai horiek pixkate denuziatzen o kanpora ateatzen hasi zian.
Bigarren euskara eskoletara joateko horreztasuna ematen hasi zen, eta gaur egun oraindik ere, badago talde bat, euskara ikasten dena, beste batzuk bideatzen dira euskaltek izitara, eta hortako laguntzak ematen dira danoa barruan, eta hori ezagutza areagotzeko plana bere martxa ematen du. Teknikaren dedikazioa komentatu dut, zen bere garantzia. Koordinatzaile bat izendatu zen, hau da, gero aipatzen den euskara batzorde horren, badauka koordinatzaile bat dano baten, hau da, pertsona bat dago euskara planen danoa bat barruko arduraduan bezala. Eta gero euskara batzorde bat dago, eta euskara batzorde hori saiatzen da, hilean behin batzen, euskara plan honen martxa aurrera jarraitzen ez. Horrean hartu zen lehenengo hor erabiak taldeetan sortu ziren kezkak eta euskara batzorde honetan sortu ziren kezkak eta kezkate antzun amateko ziren kezkak gehienak izaten ziren denuziatikoak, kartel batzuk, rotulo batzuk, euskaraz eta horrenak. Handik eta urtebetera horrela, danoaten hizkuntza irizpide batzuk onartu ziren, eta onarpen hori, Kontseilio Rektoreak onartu zituen hizkuntza irizpidea dira. Kontseilio Rektoreak kooperatiba baten, esatea anima bateko Kosovo administrazioen papel berdina betetzen du. Ez da, goreneko ezagutu da. Eta, hizkuntza irizpide batzuk onartu ziren, eta horrek esaten dabana da, oso errez bat, lehenengo euskara eta gero gaztelania erabili behar direla horra aipatzen diren arlo horietan. Rotuluetan, ohartauletan, inprimaketan, dokumentuetan eta ahozko harremanetan. Eta egitza da, dano baten ahozko erabilera bat pasagoela eta beti egon da, euskal jendia da, eta beren arteko harremanak ahoz euskara txikizien, baina idatzizko inprimaketan egitza da, plan hau martxan jarri arte, basoela batzuk baietz, bezatu bezet, batzuk zerbait tabloetan publikatzen zebenean euskara zitzen zen, beste batzuk berdea gutxian, da horretzagoan uniformean da. Hizkuntza irizpide hauek onartzen denean, danoa barruan lege bihurtzen da, eta aztegera hizkuntza irizpide horiek martxak hartzen. Errotuletan, ikusi daike bezala, lehen erdea gutze zauden letrero guztiak aldatzen azten dira, eta lehenengo euskaraz, eta markatuago egiten da, ikusi daiken bezala. Bazet de metalek jartzen denean, metalezko ontziak. Hori errotulua bertan dano baten tailarretan, ofizietan dauden errotuluari buruz. Enprimak egiten eta nik uste daudela segurazki beste bigarren atal importante bat, da bitz euskaraz eta gaztelaniaz antziakoa direnean, bakarra erabiltzen eta euskarazkoa da. Ikusten duzen bezala, tornuak mundu guztiak lortzen du, euskara guztiz erabiltzen da, eta artikulua esateko, artikulua bakarri erabiltzen da. Eta enprimaketan, nik esango nuke hor egin dela lan importante bat, eta hemen enprimakei berdin daude, danak euskara gutxian, elebietan, eta euskarari garantzia ematen. Eta hau zati dekorantean ere iritziz, hauek eguneroko lanian asko erabiltzen den dokumentu gara. Hau da, hauetako papel hauek mundu guztiak erabiltzen ditu, eta kontuan egitza dano baten 400 langiletik gora gaudela, eguneroko papel mugimentua handixa da, eta erabiltzen den dokumentazioa handixa da. Eta bai kilometrajiak pasatzeko horrexak, barne eskaerak egitekoa, bai amazenetan erabiltzekoak, e-mailak gaur egun asko aragotzen ari da e-mail bidezko komunikazioa, bai barrua eta bai kanpoan, e-mailak euskaraz eta negrita letra beliz da erderaz azpian erabiltzen ditut, bai kaso ofizial guztietan bintzat eta komunikazioa batetik batean gainean ere zaiatzen gara.
Testu luziak edo dokumentuetan testu luziak dianean bizutabetan edo goian dabeian gaitzen da, asamblea bateko deia bali bada, horrek ustean kasua bezala, bizutabetan, ezkerra eta eskuma, eta ezkerrean euskeraz eta eskuma euskerderaz. Eta e-mail bat bada, horrek ustean bezala, goixan euskeraz eta behian erderaz eta euskerazkoari beti ere importantzia gehiago eman ez. Ahozko hizkuntza ezbidea, aldala euskeraz egin, hor batzar orokorreko argazkia dago, eta zeiatzen ari gara batzar orokorretan, eta egiten diren ekitalizetan, euskerari garantzia gehiago ematen ez. Gure kasuan, zoritxarret ez daukagu itzulpen izantan emabituko aukerarik oraindik gure batzar orokorretan, eta orduan saiatzen gara euskeraz egiten dana, transparentzia bidez erderaz ipini eta alderantziz ez. Orduan, danala, esan bihar hor, direz MFC-ko enpresa batzuk, edo MFC bera, horrela godola, eta batzar orokorrak euskera gutxe ez egiteko gai dela, traduzio simultanea bat nagoelako. Nik horko bide hori gazte izango da. Baina, bintzat hasi gara euskerari informatzea egiten ematen, eta neurketa batzuk egiten zenbateko presentzia daukar euskeraz ahozko batzar egiten. Hau hizkuntza irizpideei buruz, eta beste alor bat plan hauetan sortuan beste alor bat euskera batzordea da. Esan dut bezala, euskera batzordea plan hau aurrera eramateko sortu den taldea da. Eta talde honek bi fase izan ditu. Hasieran erabilera taldeetako kideak zauden euskera batzordean. Eta, esan bihar, bentaja bat zakala, hor parte hartzen zeben kideak motivazio handiko jendea zara, erabilera taldean zartzen da jendea motivazio handiko jendea da, eta hortik euskera batzordea zirkuena, handikan ere, horietatik motivazio gehietzakana ikutzen. Baina, bai kontuatu ginen, jende horrek erabaki ahalmen gutxi zeukala eta nola motivazio handiko jendea da, baina erabaki xakartzea barruan, trabatxo batzuk ere topatzen ziren, erabaki ahalmenik ez dago. Orduan noen dela 2 urte, aldaketa bat proposatzen da eta onartzen da. Eta euskera batzordea erabilera taldeak jarraitzen dute bere dinamikan, baina euskera batzordeak aldaketa bat ekartzen du eta da osaketa, euskera batzordeko osaketa, zuzendaritzako kideek osatzen dutela euskera batzordea. Eta zuzendaritzako kideak, hau da, zeatik erabaki ahalmen bat eukitzeko euskera batzordea. Batzar horretan erabakitzen denak, implantazio segituan egiteko implantazio bat eukidezan. Motivazioa desberdina da, baina erabaki ahalmena handia bada. Eta gaur egun, euskera batzordean, eta bat izate zuzendaritzako kideak erreala da, Kontseilio Eurotoreko presidentia dago euskera batzordean, dano bateko zuzendari orokorra dago, gerentia dago euskera batzordean, eta dibizio edo talde ezberdinetako zuzendariak daude euskera batzordean. Eguneko teknikariaz part. Hau da, beretan da zuzendaritzako kide sortuko euskera batzordea, eta erabaki handixea daukana. Orduan, poliki euskera batzordean helburuak poliki zehazten jungera, eta gaur egun euskera plana dana bat egiten duen plan de gestioen barruan sartzen atal bada, eta horrelako plan bat egiten da, hemen ezagutza erabilera eta motivazioan zatitutako ekintza ezberdinak ipintzen dira, eta hilero aztertzen dira hauek jorratzen ari geran, eta aurrera ematen ari geran edo ez. Eta horretik okatzen du, 3 taletan banatzen dugu plan hori, ekintza horiek, motivazioa, ezagutza eta erabilera arloari dagoen. Eta gero, badago, dano bat
kooperatiba dano bat talde barruan dago, dano bat taldea, dano bat kooperatibak aparte, Soroluze, Goiti, Lealde, Zarta, Ideko, Demasese kooperatibik osatzen dute, eta dano bat taldean ere beste euskara batzorde bat sortuta dago. Eta, euskara batzorde honen egin beharretako bat da, esperientziak trukatzea. Eta, batipak, euskara planetan aurrera goazen kooperatibek bestei bultzatxo bat ematea plan hauetan sartu eta aurrera egiteko. Gero, helburuen artean motivazioari begira, txirbil artetik ez da hori guzen, uste hau formatuan errora da, txirbil artetik bere papera publikatzen da hilero, hau da horri bat, nominakin batera langile guzti manatzen zeina, eta hau egiteko talde ezberdinak hil bakutzean talde ezberdin batek egiten du hor, bai kooperatiba horreko pertsona bat entrevista bat, o notiziatxo bat, o bat jubilatzen anean argazki bat eta zorionak, o kanpoan euskara munduan sortzen dien notiziak edo gara egotezen. Gero, euskarako logo bat bere gunean izan, hori guztien zuen hori da, dano bateko ikurrakin, bere ikurrakin zer ikusiakan bat barruan dakan logo bat. Eta gero, kontseilu sozialian informazioa zabaltzen da hilero edo bi hiletik behin. Kontseilu soziala, kooperatiba baten dela langilegoa batzeko ente bat. Horrek erotuta, atartzen dira kafe-makinetan pixkat leku bizitatu bat delako ipintzen dira bizian behin horako motivazioa delatzeko imprimaki batzuk, horako papertxo batzuk, pixkat gauza bitxiak kontatzen ditunak euskeraz edo elebitan, eta pixka motivazioa delatzeko. Eta, hau berri hori da, ontsi eta nadia, arratoiak mogitzeko alfombratxo bat. Eta, bertan, saiatzen gara, gure anagramatik aparte, euskeraz eta erderaz testu lagu batzuk ikitzen, fetxak zer ikitzen dian, agurrak zer ikitzen dian, imeien hasierak, imeien bukaerak, hilebetien izenak, azte barruko egunen izenak eta bat, eta hau, prinsipio danabateko langile guzti banatuko zaie, bateratik bi helburu betetzeko, laguntza bat emateko, euskeraz idazteko zaitasunak dituen jendeari, eta beste aldatik, bigarren helburu bezala, uniformidea emateko azkenean, lanpostu guztietan, danartzeko alfombratxo hori erabiltzeko, ez? Norbaitek neko alu, ere emateko moduan berde, danarte izkatzeko horrekazio, izan onditzuta, zara alfombratxo hori, eta kafe-makinetako testu. Eta gero, ezagutzen mailan, ezagun duke, bi arlo desberdin daudela planian, batetik euskara eskolak eta formazio zaila lagurak, horrekazio, euskara eskoleta fundamentalde bat, pantzen ikasturtian, eta gero guztaratik formazio zaila lagu bat zure india, betekuako, espikatzeko, fetxak zer defini, fetxak zer defini, imeia zela hasi, zela bukatu, eta bako simple batzuk aurrera etxeko. Eta gero, nik esan duke, lan potolo bezala, eta hau erabilera taldietan egindako lan bada, eta bertako kide batzuen dedikazioa handi batekin egindako lan bat, eta dedikazio hori gainaz, dedikazio horren portzentaia handi bat, Ganorduz kanpo egindakoa gaina, eta da, tailareko iztegi teknikoa, izanaren berrikuntza bat, tailareko iztegi tekniko labur bat, eraberritu bat, eta gero beste tailareko eskuliburu tekniko bat, hori da potolo bat da, pizkat mundu, makinarreta munduan zabiztenok, ebilizatenok, kasillaz bere unian erabiltzen liburu baten,
euskeratze eta eraberritze bat izan liburu horrekin. Honen alde batzuk kanponatuko duzue. Eta gero, bi hauek inda gero eta publikauta eta banatuta gero izan eta noateko web horrian, beko aldian daude bi liburu hauek argitak daude eta eroseinen esku daude bertara sartu eta kontsultatzeko. Bueno,